Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, balda norbait irratiaren bestaldean, badakit Hego Euskal Herriko jende asko kanpoan dela oporretan. Edozein aitzakiak balio digu lanik ez egiteko, Bai, gu hemen gaude, baina asteburua dastatzen ari gara dagoeneko. Beraz, pozpozi gaude? Aurrek mantalak etxera eramango dituzte, unibertsitateko ikaslez beteko dira autobus geltokiak eta errepideak kotxez. Zein izango dira gehiago, etxera itzultzen direnak edo etxetik ihes egiten dutenak? Aldiru azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura. Tamalez, etxetik ihes egiten ari dira asko azken egunetan, derrigortuta. Garazi Castaño lankideak aipatu berri duen bezala, 1.000.000 bat palestinarri Gaza iparraldetik ateratzeko 24 ordu eman die Israelek. Nazio Batuen erakundearen ustez, ezinezkoa da pertsona mugimendu masibo hori ondorio humanitario suntsitzailerik gabe gertatzea. Mezua Israelgo indar armatuen lurreko inbasio baten aurreko abisu gisa aurkeztu da. Joan den larunbatean, Hamasek egindako erasoari erantzuteko. Del silencio, flores de papel el aire lleva, y bajo los escombros tirita aquella estrella que marca su retorno. Luces errantes en tierra extraña, sombras del pasado, memoria incómoda y frágil, nuestro legado. Ya no existo, sueño y respiro aunque algo cansado. Llevaré hasta tu casa ramas de olivo en mis manos. Futuro aplazado, duro camino del refugiado. Luces errantes en tierra extraña, sombras del pasado. Eta berriro borroka, gerra, zauriak, lubakiak, hildakoak, malkoak, hautsa, zenbat aldiz akabatu behar dugu elkar. Ez dugu ikasten eta historia liburuak aurrean ditugu. Gaurko egunez, 1307an, Felipe Laugarrena, Frantziako erregearen aginduz, 100 templario atxilotu eta torturatu zituzten. Ereseak zirela aitortzeko. Aita santuaren baimenik gabe burutu zen operazio hau. Naiz eta templariok zuzenbide kanonikoaren arabera epaitu behar ziren eta ez justizia arruntaren arabera. Hala ere, akusazioa onartua izan zen eta ondorengo prozesu guztietan oinarri ezta ezin gisa jarraituko zuen. Felipe ederrak abantaia aterazion horri eta fedearen txapeldun eta defendatzaile titulua eman zion bere buruari. Aita santuaren aurrean, 72 templarioren torturapeko aitorpenak berrestea lortu zuen. Hau ikusita, Aita santuak ordura arte eszeptikoa zenak batzorde berri bat ireki zuen. Uda hartan beraz, Frantziako kide guztiak atxilotu zituzten. Torturak jasan zituzten. Eta horien bidez, akusatu gehienek beren burua erruduntzat jotzea lortu zuten. Hoietako asko, hil egin ziren. Eta gerra gehiago. Gaurko egunez, 1943an, Bigarren Mundu Gerraren baitan, Italiako gobernu berriak 3. Reicharekin zituen harremanak apurtu eta aliatuen aldera egin zuen. Handik urtebetera, 1944ko urriaren 13an, Sobietar Armada Gorria Letoniako Riga hiriburuan sartu zen. Izan ere, 1941ko uztailaren 10ean, Alemaniako indar armatuek Letoniako lurralde osoa okupatu zuten. Eta Letonia Alemanian hasiko Reich Komisariat Ostlandeko zati bihurtu zen.
Alemaniarren okupazioa erregimenari jaramonik egiten ez zion edonor eta erregimen sobietarrarekin lankidetzan aritutako edonor, exekutatu edo konzentrazio esparruetara bidaltzen zituzten. Neguko gauetan norkitzali zituen irtera argia asetzen ez diren zure espainetan norkitzali zituen irtera argia zugana doazen autobidetan norkitzali zituen irtera argia Gerra eta gerra, batzuetan herrialdeen artean, besteetan bizilagunen artean eta askotan gehiegitan gure barnean. Gaurkoan, Ekaile Ersundi ekarri nahi dugu gogora. Gaurko egunez jaio baitzen Erabe Ondarrotarra. Literatura eta argazkilaritza zalea, Durangon arte batxiergoa egitearekin amesten zuen, gero unibertsitatera ikus-entzunezko ikasketak egitera joateko. Haur transexuala izan zen Ekai, LGTB kolektiboaren aktivista eta erreferentea. Tratamendu hormonalaren zai zegoena, 16 urterekin bere buruaz beste egin zuenean. Eta badakigu ostirala dela eta etzen utela espero eguna hain ilun astea, baina albiste batzuek bihotza uzkurtzen digute eta baikortasunak ihes egiten digu. Hala ere azukre pixka bat bota beharko diogu kafeari. Eta nola egingo dugu hori, musikarekin. Gaurko egunez jaio baitzen Yves Montand, Italian jaiotako frantziar aktore eta abeslaria. Begira, nik datu hau enuen ezagutzen. 1975ko irailaren 23an Espainiatik bota zuten. Izan ere, Madrilen emandako prentsaurreko klandestino batean, Espainiako justizia militarrak 11 terroristari ezarritako heriotza zigorren aurkako manifestu bat irakurtzen harrapatu zuten. Horro? Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter. Eta efemeride gehiago, gaurko egunez jaio zen Paul Simon, estatuatuar musikaria, Simon eta Garfunkel bikoteko kidea. Eta gaurko egunez zendu zen Roberto Uranga, euskal abeslaria, Mocedades taldearen sortzailetako bat. Baina ez Mocedades eta ez Simon ez dira nere estilokoak, beraz, uzten badidazue beste abeslari bat aipatuko dut. Jakina. Gaurko egunez jaio baitzen Ashanti, abeslari eta poeta estatuatuarra. Zorionak Ashanti. Keep on running back to you. See, my days are cold without you. I'm hurting my way. And though my heart can't take no more, I keep on running back to you. Baby, I don't know why you're treating me so bad. You said you love me, no one above me, and I was all you had. And oh, my heart is beating for you, I can't stop crying.
Horrela bai, saioak beste kolore bat hartu du. Gaur landuko ditugun gaiak aipatu beharko ditugu, ez dago, Juri? Ba, bai. Gaur, urriak 13, entzun ondo, titi zorrori gabeko eguna omen da. Ara? Bai? Bani titi zorrarekin etorri naiz? Ni ere bai. Ara, bueno, gero kenduko ditugu. Hoxe. Eta horren arira, 1968ko manifestazio feminista baten historia kontatu nahi dizuegu. Entzun, Miss Amerika, titizorroak sutan eta arrazismoa. Ez galdu. Eta bidaiatu ere egingo dugu. Ostirala da, beraz badakizue, lotu gerrikoa bagoaz eta. Epa, eta gainera, Aitor Gisasola ezagutuko dugu. Kafe utxe hartuko du gurekin. Ea zer kontatzen digun. Eta jakina, agenda prestatu dizuegu. Asteburuan alde batetik bestera ibiltzeko arte eszenikoekin gozatzen. Ba, orduan horixe, ongi etorri gurera, hau bigarren kafea da, asko maite zaituztegu, eta urriak 13 ditu, eta gainera, ostirala da. Zuekin, kafezalea ez den, emakume bat. Oiana Maritoren agenbe. Egunon! Eta zuekin, kafezalea ez den, beste emakume bat. Ni neu, Goiuri Ezeiza Arandia, bigarren kafea saioa dau, eta bi kafezale utzi dituzte hemen saio hau gidatzeko. Bai, Ez gara lemazain onenak, baina egingo dugu, Baina ez egingo da? dugu. Bai. ongi etorri. Horrezaren, etorrit esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo lertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alabearrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Ba horixe, esan bezala, hau bigarren kafea dela, ostirala dela, 10 eta 19 direla, eta gorkak esan digula ea astebururako ze plan daukagun. Ba geroxe kontatuko dugu, geroxeago, agenda aipatzen dugunean, eta aukeratuko dugu arte eszenikoetako ze plan egin. Zuk ze plan duzu, Gorka? Daukatera ikite, zugandik salbu. Gorkaren maite duta da atzo telebistan agertu zela. Ea ikusi genuen, ba, nik etzintudan ikusi, Nik ez ere nuelako ez. telebista piztu atzo, ez goiz, ez atxalde, ez gau. Beraz, ez zaitut ikusi, Gorka, kontatu non agertu zinen eta xeltxeatuko dugu webgunean. Urteak pasa ditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Eta zein da zure maite dut Oiana Maritorena genbe? Ba, begira, beste batekin etorri naiz, baina gaur sarreran entzundako abesti batekin, ba, bueno, pixkatu unkituta geratu naiz, eta gero uste dut abesti hau ere aproposa dela, ez? Batzuetan abesti batzuek nola ematen duten hor, jak, bere lekuan,
ze konektatzeko gaitasun izan dezaketen, egia da norberaren egoeraren edo bizipenen arabera ere izan daitekela, baina justu lehen hitz egin dugu Ekairen kasuaz, eta Olaia Intziarteren Zure Mina abestia zegoen jarrita, eta nik abesti hori entzuten dudan bakoitzean, zerbaitekin konektatzen dut. Bere garaian, mina sortu zezaken, zerbaitekin uste dut gaia bera oso ondo lantzen duela Olaiak, eta nik behin baino gehiagotan egar egin dut, kotxian abesti hori entzuten, eta asko maite ditut horrelako momentuak, negarroiek ere oso politiak direla iruditzen zait, askatzeko modu bat ere badirela, eta abestiekin edo horrelako zerbaitekin iristen direnean horrelako lekuetara zoragarria iruditzen zait, eta eskerrak eman olakoak egiten dituztenei. Abesti horretan badago esaldi bat asko gustatzen zaidana hitz jolas moduko bat delako, baina uste dut bete-betean asmatzen duela Olaiak eta esaten du leporaino egotea ezin zaio leporatu. Eta badu Olaiak lepoekin zerbait, lehengo lepotikan burua izan du diskoak, beraz badu zerbait lepoekin, baina zoragarria da. Bai. Eta nere entzun dugun hau ere, zoragarria. Hori, zoragarria baita ere. Bai. Nere maiteutak baita zer ikusi dauka abestiekin. Bai? Begira. Eta bereziki abesti honekin, baina ez gustatzen zaidalako. Orain azalduko dizuet zergatik, baina entzun. Ziur nago sareetan entzun duzuela. No es real, hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? Se me aparecen 1000 planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero ver tu mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar. Hau, Iñigo Quinteroren Si no estás abestia da. Iñigo Quintero Galiziako abeslari gazte bat da, eta oso famatu eginda azken egunetan abesti hau, sare sozialetan, Instagramen, TikToken, Twitterren, leku guztietan. Eta ze gertatu da abesti honekin? Jendeak pentsatzen zuela harreman homosexual bati buruzko abestia atzela, abeslaria gizona delako eta gizon bat aipatzen duelako, eta mezu erromantikoa izan dezakelako, ez? Entzun. Antes me olvido de quién soy. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? No vas de frente, es lo de siempre y de repente estoy perdido. Antza denez, abeslariak esan du jangoikoari buruzko abesti badela, fedea galtzeari buruzko abesti badela, beak fedea galdu zuenean sentitutakoaz idatzi duela, eta aipatzen den gizon hori, jainkoa dela, eta grazia asko egin dit, nola abesti bat entzuten duzunean, zuk zure minari edo zu bizitzenari, zarenari aplikatzen diozuna abesti hori, ezta? Eta jende askok pentsatu du, harreman homosexual baten austurari buruzko abestia zela, eta oso ederra iruditzen zait, naiz eta abestia ez den horri buruzkoa, norbaitek esatea. Begira, sentitzen dudana islatzen du abesti honek, eta agian abeslariak pentsa dezake, nik enuen hori esan nahi, baino balio badizu zure mina gainditzeko eta aurrera egiteko, ze zoragarria, ez? Sormen lan batek eragin hori duenean jendean, eta zuk sortutako zerbait argitaratzen duzunean nola bilakatzen den soilik zurea, baizik eta guztiona. Ze polita, bai. Enun ez hautzen? Ega hostia. Quiero verte, que se acabe ya. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You know I adore you, I'm crazier for you than I was at 16. Lost in a film scene, waving homecoming queens, marching band playing, I'm lost in the lights. American glory, faded before me, now I'm feeling hopeless. Ripped up my prom dress, running through rose thorns.
600 saio hauetan, 653 saio hauetan, Hoxe. egutegiko egun berezi asko aipatu ditugu. Ahatearen eguna, kroketen mundu eguna, dietari gabeko eguna, ilearen nazioarteko eguna, putzuetan salto egiteko eguna, horietako batzuk ospatu egin ditugu, beste batzuk zalantzan jarri. Bada, gaurkoarekin, gezur bat argituko dugu. My whole world, they whisper in the hallway, she's a bad, bad girl. The whole school is rolling fake dice. You place to be. Urriak 13, Titi Zorro, bularretako sujetadore gabeko mundu eguna da. No Bra Day. 2011ko uztailean sortu zuten egun hau. Torontoko ospitale batean, bular minbiziari buruzko kontzientziazio ekitaldi batean. 3 urte geroago urriaren 13ra aldatu zen ospakizuna. Urria baita bularreko minbiziaren kontzientziazio hilabetea. Eta egutegian egun hau ikusi dugunean, 60ko hamarkadan Titi Zorroak erre zituzten emakumeekin oroitu gara. Arazo bakarra da, sujetadoreak erretzearena, etzela gertatu uste genuen bezala. Damsels are depressed, boys will be boys then. Where are the wise men? Darling, I'm scared. No cameras catch my muffled cries. I counted days, I counted miles. 1968ko iraiaren 7 zen, Amerikako estatu batuetan. New York, Boston eta Detroiteko emakume talde bat Atlantic City hiriko malekoian bildu zen pikete bat muntatzeko Miss Amerikako lehiaketa nazionalaren aurka. 200 lagun izango ziren. Helburua, gizarte estatu batuarraren edertasun arauak eta horiek sortzen zuten opresioa salatzea. Aizpatasun giroan, pankartekin desfilatu zuten, afitxak banatu zituzten, eta ardi bat koratu zuten. Edertasun lehiaketa hura, konderriko ganadu lehiaketekin alderatuz. First finalist to be the 100th Miss America is Miss New York, Sydney Park. Your second finalist from this group, Miss Alaska, Emma Broyles. Our next 2 finalists are Miss Illinois, Isabel Hansen. New York Radical Women eskubide zibilen aldeko mugimenduak antolatu zuen elkarretaratzea. Ezker berrian eta gerraren aurkako mugimenduetan jardun zuen talde bat zen hura, 1967an sortua. Adin guztietako emakume horiek Vietnamgo gerraren aurka edo eskubide zibilen aldeko agerraldiak egin zituzten lehenago, baina inoiz ez faktore komun honengatik. Hau da, emakumearen zapalkuntzaren aurka. Feminismoaren 3. olatua indarra hartzen hasia zen herrialdean. Protesta ikur gisa, zaborrontzi bat jarri zuten malekoian. Freedom Trash Can deiturikoa. Eta parte hartzaia gonbidatu zituzten, emakumeen tortura tresnatzat jotzen zituzten objektuak zaborrontzira botatzera. Eta hori egin zuten. Antzeudenek ontzira bota zituzten takoiak, erruloak, gerrikoak, ordezko betileak, Cosmopolitan eta Playboy aldizkarietako aleak, zartagiak. Orduan, haietako batek, lotxati, bularretakoak kendu zuen kamisetaren azpitik, eta bota egin zuen txalo artean, baina ez zituzten erre. How much is art really worth? The very thing you're best at is the thing that hurts the most. But you need your rotten heart, your dazzling pain like diamond rings. You need to go to war to find material to sing. I am a mother, I'm a bride, I'm a king. I need my golden crown of sorrow. Orduan, nondik dator kondaira hori? Zakarrontziaren erabilera simboliko hark komunikabideen arreta bereganatu zuen. Protestaren antolatzaileak Carol Hanishek esan zuen hasiera batean kuboa erretzeko asmoa zutela bai, baina polizia saiak ez ziela utzi. Hurrengo egunean ordean New York Post egunkariak artikulu bat idatzi zuen, Titi Zorroa zakarrontzira botatzarena eta Vietnamgo gerraren aurkako manifestazioak alderatuz. Manifestazio horietan errekrutatze txartelak erretzen zituzten gerraren aurkako simbolo gisa. Beraz, hortxe mitoaren jaiotza, sua eta Titi Zorroak esaldi berean eta badakizu.
Robin Morgan izan zen egun hartako antolatzaileetako bat, eta urteak eman ditu kazetariak zuzentzen. Titizorroak erretzea gaizki dagoelako? Ez. Ekintzaren helburua estali zuelako. Edabideetan suaz hitz egiten zen bai, baina aldarrikapenak aipatu gabe. Gaur, emakume haien omenez, aldarri horiek ekarri nahi izan ditugu gurera, batzuk behintzat. Hauxe izan zen lehenengoa. Racism with Roses. Arrazismoak larrosekin. Garai hartan, Miss Amerika lehiaketak emakume edertasun mota zehatz bat saritzen zuen. Txapelketa sortu zenean, lehiakideek osasun onekoak eta arraza zurikoak izan behar zuten. Pixkanaka arau horrek teorian indarra galdu zuen, baina errealitatea bestelakoa zen. 1921 sortu zutenetik, Miss Amerikak ez zuen finalista beltz bakar bat ere izan. Zioen manifestazioko prentsa ohar batek. Urte guzti horietan sekula etzen Puerto Ricoko, Alaskako, Hawaiiko edo Mexikoko irabazlerik izan. Ez eta benetako Miss Amerikarrik, hau da, Indiar Amerikarrik. Eta beste aldarrikapen bat. Miss America as Military Death Mascot. Miss America eriotza militarreko maskota gisa. Garai hartan, Miss America izendatzen zuten emakumeak bira bat egiten zuen herrialdeko base militarretatik. Prentsa oharraren arabera aurreko urteko Miss irabazlea Vietnamera joan zen. Euren hitzetan, gure senarrei, gure aitei semei eta mutilagunei hitz egitera, jendea hiltzeko auspotzera. Ez dugu nahi emakumeak eriotzarako maskota gisa erabiltzea. Eta hemen doa beste aldarrietako bat, The Consumer Con Game. Antolatzaietako asko, enpresa iragarleak dira. Eta Miss Amerika babesle horien iragarki ibiltaria dela salatu zuten emakumek. Kapitalismoaren beste gol bat. Hauexek dira aldarrikapenetako batzuk, denak ezin aipatu irratiak hori duelako. Minutu bakoitzak urrearen balioa duelako. Hori bai, guk auspotu nahi zaituztegu. R sujetadoreak, R kaleak, R etxeak, R legeak, R konstituzioa eta zerbait egin behar dugu. Hau 1978an gertatu zen, baina nahiko antzeko gabiltza, bai, oraindik edertasunaren kanonek zapaltzen gaituzte, opresioa sentitzen dugu emakumeok egunero, arrazoi batengatik edo bestengatik, beraz, sujetadoreak erre nahi balin badituzue, erre, hori bai, kontu zibili. Ez dugu suterik nahi, sugiltzaileak lanez gainezka dabiltza, beraz, kontu zibili baino, nahi balin baduzue, erre titizorroak eta nola titizorroak erreko dituzuen, sekemo abestia entzungo dugu eta abesti horrekin emango ditugu hurrengo minutuak. La otraren sekemo, badakizu asko gustatzen zaigula saio honetan. Bari bari sekemo, algo tan terrible me ha obligado a estar pensando, y es que creo que he vestido con ropa tan inflamable, él se lo estaba buscando. Tendría que haber vuelto a casa un poco más temprano, probablemente había estado bebiendo, y es que todas sabemos que el alcohol te hace susceptible al fuego. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, y me pregunto por qué no lo impidió. No
es tan difícil apagarse, solo hay que rodar un poco por el suelo. Y es que seguro que en el fondo lo había estado queriendo. Y hay testigos que ese mismo día le vieron comprando un mechero. ¿Cómo saber si no se prendió fuego a sí mismo y luego mintió? Yo creo que es lógico. Se quemó. Bapsu Bari Bari se lo buscó. Se quemó. Bapsu Bari Bari se quemó. Se quemó. Bapsu Bari Bari se quemó. Se quemó. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Horiek frekuentziak, baina badakizue, online, webgunean entzun gaitzakezuela, edo streaming bitartez, hemen Twitchen adibidez, hemen daudelakoa gurekin adibidez, Spidermander eta Gorka, hemen ari dira, zemuz, ondo otazu, ondo, eta gu, zemuz. Espero dugu gure hurrengo gonbidatua ondo egotea, Aritz Bilarda, doinuetatik aratago tartean elkarrizketatu du Gartxotun zain letonak, eta galdetu dio, ea zein diren bere abesti kutxunenak, beraz, entzun egin beharko dugu, ea zer kontatzen digun Aritz Bilarrek. Kaixo entzule eta ongi etorri doinuetatik aratago podcastaren atal berrira badakizu hemen, astero biltzen garela, jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Asteroetako gonbidatua Aritz Bilarda eta kontatuko nizkizueke bere inguruan gauza pare bat, baina uste dut berak bere burua inor baino beto aurkeztuko duela, beraz entzun dezagun zer duen esateko Aritz Bilarrek bere buruaren inguruan. Kaixo, Aritz Bilar naiz, musikako irakaslea izatez, gaur egun Lab Sindikatuan liberatua. Zataldean, Aizarna Zabalen, eta baita musika eskolan ere. Bi anaiek ere bi gauzak egiten zituztelako eta esker edo hasi nintzen bai euskal dantzetan eta baita musika eskolan ere. Txikitatikan txian anaiei esker bai punka eta bai hardcorra entzun izan ditut. Lehen da bizi igual agian gehiago Euskal Herriko taldek, rock taldek eta ja ondoren bai betiko Euskal Herriko punk taldeak eta gero ondoren Estatu Batuetako hardcore taldeak. Aukeratu duten lehenengo abestia Power Tripen Executioner Stacks da, Nightmare Logic diskatikan ateratakoa, eta diskako kanta bakarra da bideoklipa daukana. Bideoklipa Grammy sarietarako aukeratua izan zen, metal arloan, eta beraiek lantzen dutena crossoverra da. Beraiek Estatu Batuarrak dira, Dallasekoak hain zuzen ere, eta pena handia daukat, zuzenean ezin izan ditutelako ikusi, eta 2008an abeslaria izenez, zuzenekoak emateari ja utzi zioten, eta gaur egun ja taldea ez dago aktibo. Gustatzen zait beraiek transmititzen duten iluntasuna, eta, espero disfrutatzea.
Aukeratutako bigarren abestia Rancid taldearen Fall Back Down izan da, Indestructible diskan dagoen kanta. Bertako liderrak Tim Armstrong eta Lars Frederiksen dira, eta Tim Armstrongek garaitxar bat pasa ondoren kanta hau idatzi zuen. Kanta hau bakarrikan ez, diskan dauden abesti asko berak idatzi zituen, eta esaten da diska nahiko personala dela. Abesti hontan hitz egiten da erortzean beti altxako gehala, baina hori lagun baten laguntzarekin, eta bizitzan behin baino gehiagotan gertatzen zaigun zerbait da, erortzen gea eta altxatzen gea, eta hor ikusten dira momentu horietan nor dagoen zure ondoan. Aurreko abestia baino alaiagoa da, talde alaia da Rancid, punk generoaren barruan, eta hauek ere estatu batuarrak. Field in my sight, I take a beer situation, gonna make it right. In the shadow of the darkness, I stand in the light. See, it's our style to keep it true. I had a bad year, I'll go through. I've been knocked out, beat down, black and blue. She's not the one coming back for you. She's not the one coming back for you. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. It takes disaster to learn a lesson. You're gonna make it through the darkest night. Some people betray more than class treason. Wanna make everything alright.
She's not the one coming back for you. She's not the one coming back for you. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. If I fall back down, you're gonna help me back up again. If I fall back down, you're gonna be my friend. Aukeratu dudan hirugarren abestia, Adrenalize talde donostiarraren Tales from the Last Generation izan da, diskak izen berdina dauka, eta oso estilo teknikoa jorratzen dute, hardcore punkaren barruan. Teknikoa izateaz gain, bizia da eta melodikoa. Orduan, hiru kombinazio horiek asko gustatzen zaizkit. Eta donostiarrak izanik entzutera eraman nahi nituen, ze Euskal Herri mailan ez dira oso ezagunak, baina mundu mailan jira asko egin dituzte, bai Amerikan zehar, baita Japonen, eta baita Europako festival garrantzitsuenetan ere.
Bueno, eta amaitzeko Tarstain taldearen Misteria bestia. Talde hau aukeratu izanaren arrazoia izan da gehien bat hardcorearen barruan olatu berri bat sortu dutela, eta olatu horri badira hainbat, olatu honen ondorioz hainbat talde atera direla. Hasiera batean olako hardcore musika entzun da kostatu zaiten entzutea eta gustuko izatea, baina entzunaren ondoren oso gustukoa dut talde hau, eta iruditzen zait egin zuten lehenengo diskatikan azkenengo diskaraino naiz eta asko aldatu diren batetik bestera oso proposamen interesgarriak dituztela. Besterik gabe espero dut nire proposamenak gustatu izana eta disfrutatu. Tarstain taldearen Mystery abestiarekin gaurko programari amaiera emango diogu, eskerrik asko Aritz, zure gomendioak gurera ekartzeagatik eta zure entzule, hurrengo astera arte. Aio! Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan ion, Oteizari esan ion, oie, te grabau todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera zinta hori falta zan. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen nituela, eta zeinek esaten ziren ezetz. 5 urteko aurrak, eta etxera etortzen balen bazian, ni magisterizako tituluduna nintzanik, bueno, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parsoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera edo, aurrek egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herrizerik apaiatik debekatuan ingorat hori. Ez dena Naiz Irratian. Asteartero iluntzeko 7:00. Eguerdiko oraindik ez. Goizeko 11:00 ditugu eta azken ordua ezagutzera joan beharko dugu Naiz Irratiko estudio zentraletara Garazi Castañoren eskutik. Egunon, Garazi. Egunon guztioi, bai azkar batean azken ordukoak aipatuko ditugu. Lehenik eta behin Pedro Sánchez EH Bildurekin bildu dela goiz honetan, investidurarako kontaktu errondaren baitan, arekin batera izan da Santos, PSOEko zerdan antolaketa idazkaria. Lehen aldia da Espainiako gobernu buru bat EH Bildurekin batzartzen dela modu publikoan. Pedro Sánchezek bere investidura saioa prestatzeko babes bila baita bil alderdi politikoekin bilera errondan. Ostiral honetan goizeko 9:30 izan da hitzordua, EH Bilduko Mertxe Aizpurua eta Gorka Elejabarritarekin bozeramaile independentistak Espainiako Kongresuan eta Senatuan. Inoiz gertatu ez den argazkia da honakoa, aipatu dugun bezala, investidurara begirako aurreko bilkuran Adriana Lastra, une hartako sozialisten bigarrena eta alderdiko bozeramailea bildu baitzen bi independentistekin. Aipatzeko baita ere, goizeko 11:00 Junts Perkaten txanda izango dela, Miriam Nogerasekin bilduko da Sánchez. Eta bestelakoetan, ala beharrez, Gazari begira jarriko gara. Azken 24 orduetan gutxienez 13 baitu israeldar eta atzerritar hil dira bonbardaketen ondorioz Gazan, hala eman dute jakitera Hamaseko Ezedin Alkasan brigadek. Lurrezko erasoa geroz eta gertuago dagoela dirudi Gazan, Israel Gazako iparraldean bizi diren 1.000.000 bat palestinarrei hegoaldeko lurretara desplazatzeko esan die. Nazio Batuen erakundeak dio halako birkokatze bat ezinezkoa dela eta ondorioak oso larriak izan daitezkeela. Hildakoen kopuruei dagokionez, Goiuri aipatzea eskuartean ditugun azken datuen arabera, dagoeneko israeldarren kontraerasoak Hamasenak baino biktima gehiago utzi dituela Gazan, 1.500 inguru hildako dira palestinarrak eta 1.300 israeldarrak, zaurituei dagokienez ere aldean nabarmena da. 6.600 palestinar baino gehiago eta 3.200 israeldar baino gehiago. Amaitzeko azken orduekin aipatzea 79 pertsona erreskatatu dituela Aitamarik ostegunean, hainbat adingabe tartean 11. misioari ekin berri zion erreskate ontziak, eta aipatzeko baita ere, Italiako gobernuak Genoako portua esleitu diela lehorreratzerako, 900 kilometrotara dago portu hau, eta nolabait kokatu behar dugu, Meloni buru duen eskuin muturreko gobernuaren erreskateak oztopatzeko ezarritako politika horren baitan, ezta? Aitamarik salatu du lehen aldia dela gainera, haien luzerako itsasontzi bati hain urruti dagoen portu bat esleitzen zaiona. Hori eseka aipatzeko Goiuri. Eskerrik asko Garazi, gero 12:00 gehiago guk aurrera jarritu behar dugu bidaiatzen, baino ez dakit nola bidaiatuko dugun, oinez bizikletan edo Donostira iritsi berri den World Traveler itsasontzi erraldoi horretan. Zerk egiten zaitu gaizto beti zorrotza, garratzak zure hitzak,
Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiretsa jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Zure zuloan, ilunketan ikuste zein omen da zure zauria. Ongi etorri Ardilatxeen herrira, Josu Iztueta. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ondo gaude. Bai, zubia ez dakit gaur oso ondo, astelena dan, edo larun bata bezpera, edo gehiago ire oixebeak gertatuko zaia. Nabaritu duzu berrian, jendea kanpo dabilela, oporrak hartu dituela, ospatu duela, zubi arraro hau. Bai, nik uste dut, ez lau eguneko jendeak bere kabuz jende asko dago gurean nobaitea juteko aukerakin, da usteet. Bai, antzematen da egian behar. Noski oporrik, gu gaur erosketak egin alizateko zeur asko dendari gehienek ez dute oporrik egin, baina enpresatan edo administrazioan eolanean dagoen jende asko kingo zuen, jai. Hemen edo nor jainko da fede dun bakarra, bera den arren. Ez da zuberua, sentitzen duzu. Askotan aipatzen ditugu tarte honetan bidaiak urrutira, joan gara ez dakit, Angelekin, Piraguarekin, ez dakit, Egipton barrena, kontatu digu agurtzanek Australia nolakoa den, ikusi ditugu leku pila bat, baina aurrekoan Josurekin aitu ginen hitz egiten Euskal Herritik atera gabe ere bidaiatu daitekela eta inguruko txokoak agian ez ditugula hainbeste ezagutzen eta ari horri jarraituko diogu gaurkoan? Bai, zeo zer gehiago kontatzeko moduan izango gela iritsi zait. Bai, pixkat kanpokoak aipatu dituzunean eta, bueno, gu geu, ni neu asko hilitakoa naiz, suerte hori izan dut, bate pentsatuko du, pixkatan gutxiago biltzeko asmoa daukadanean etxekoa gora ipatzen hasi naizen. Baina, bueno, ni uste kanpoa jun baino lehenago gu etxeko inguruetatik hasi ginala mendielkarte batean, jende asko bezala, eta pixkat ingurua, Areaxego, Pirineoak, Kirola itzaki hartuta beste lugalde batzuk, eta nik ez ditute entzuten, Agurtzan eta Angel, bigarren kafean aldiero, orduagatik, hemen ez nagoelako, baina haiek ere kontatuko dituzte kanpoko ibilerak, eta, bueno, horretxegatik pensatu genuen aurreko txandan, bueno, kanpora jungabeko uda bat nolako izan daiteken, ez da horretan aritu ginen, edo kanpoko jungabeko zubi bat, edo, bueno, gurean daukaguna pixka bat, balioan jartzeko. Aurrekoan aipatu genuen ez, ikasturte hasieran irakaslek esaten zutela, kontu handi zibili behar dela, galdetu ezkero aurrei, bueno, nora joan zara udaran oporretan, ikasle guztiak ez direlako norabait joaten, jaiegunak dituzte guztiek, baina aukera berdinak ez dituzte. Eta atzo ikusi nuen eta zuekin oroitu nintzen, Estatu Batuetan zen, baina irakasle batek antolatu zuen Mexikora bidaia, baina ikasgelatik atera gabe. Eta orduan ikasleek etorri behartzuten maletatxoarekin, motxilarekin, argazkiak atera zizkien aurreko egunean, eta orduan pasaporte moduko bat egin zien, eta irakasleak egiten zituen, ofizio guztiak. Hasieran, aeroportuko kontrola, pasaportak eskatzen zituen, konparatuz, beraien aurpegia eta berak ateratako argazkia ea ume bera ziren, eta gero, egin zuena zen, ikasgelan aulkiak jarri hegazkin bat izango balitzezela, eta proiektorean, YouTubeko bideo bat, 15 minutukoa, hegazkin baten barruan grabatuta zegoena, eta lurra hartzea ere bazuena. Eta orduan lurra hartzea bazen pixka bat horrela mugitua, eta orduan ikasleek hori ikusita mugitu egiten ziren. Ikasleak mugitu egiten ziren aulkietan, eta orduan iritsi, eta bideo bukatu zenean, Mexikon zeuden, eta orduan irakasleak dirua banatu zien, gezurretazko dirua,
opariak erosteko familiarentzat, eta orduan horrela landu zuten matematika. Begira. Kontuak, eta oso polita iruditu zitzaidan, ziur naiz ikasle horietako askorentzat, hegazkin baten egotea zer den orduan ikasi zutela. Eta oso polita iruditu zitzaidan. Bai. Bai, niri ere oso didaktiko iruditzen zait, oso merkea, eta kopiatzeko moduko. Bai, hori da. Bai, eta gainera, izan dezuna, matematika landu liteke, edo esan, bueno, orain, inglesez hitz egiten dugu, baina hemen ezagite inglesez, eta hizkuntza izango da, ikasten dugun espainola, edo dena delakoa. Bai. Gauza asko landu daitezke, olako zerbaitekin, ez? Hor egun teknologia posible egiten du hori, eta gauza harrigarriak egin ditezke lekutik mugitu gabe. Bestea da, hori pandemia garaian ikasi genuen, mugitu gabe zenbat gauza egin ditezken, zenbat ikasketa o ikastaro edo zenbat master edo zenbat banko operazio zenbat eskaera denetarik egin liteke teknologia batzutako osona delako. Hala ere, nekez ordezkatuko du, norberaren emozio edo estimuloa astindu hori, ez? Baina zubiontan atzo, gaur ostiralatzo gauek 10:00 trena hartu nun, Donostiatik Tolosara, eta konturatu nintzen, begirego nintzen trenean zeintzu gentozen, Renfeko trena da, gaur egun 10 euro pagatu, 3 hilabeteako, eta gero, doako trena izango genuke, eta ikusten zen jendearen perfila, ez? Garbi dago, gu bezalako, esaten dugu bezalako, hemengo otxapellidos baskos ondoxamar bizigarenok, zubi eristen danean aukera daukanak ospa egiten dula. Eta buelta bat eman ezkero trenean hain, ez da gizeo dutan, edo Tolosako ezagri bateko arratsaldeko lautan, ikusten da zintzu geratu dian, kanpora junteko aukerik ez dutenak, edo hemengo gue zarra zaintzen daudenak, ontzeko zerbaiten. Eta hori da bada beste ariketa bat ez, beti gu bezalako ikuspegitik ez egiten dugu gu bezalako entzat, eta pentsatu hori ez dela beti hola. Teknologia aipatu duzu, eta aipatu duzu nekez ordezkatuko duela bidaiatzarenak, baino geroz eta ohikoak dira albisteak, ez dakit, realitate areagotua eta horrelako kontuak aipatzen dituztenak, uste duzu gutxiago bidaiatuko dugula teknologiaren ondorioz? Oain, bela denbora gutxi Tolosan itzaldi bat eman du argentino batek, Bilal, ez dakit zeinak, eta esan du desazkundea, bidaiatzea, hori, horretaz hitz egitea erreza da, beste gauza askotaz bezala, hitz egitea errezagoa da, gero koherentzia izatea da zailagoa, ez? Eta gainera, hori hemen baino gehiagotan pentsatu dugu, ez? Oain asko xamar ibili garen, oain batean olako kontzientzia sartuta, abio gutxiago hartuko dut eta kotxia konpartituko dut, egin daitezko lako ariketa txikiak, baina kontu zibili behar da, gu gauden lekuraino iritsi ez direnei zer esaten diegun. Eta beti esaten dugu, zer, Indiako 10% bidatzeko aukera dauka eta Italiara pixa dorre ikusteagoteko gogoa dauka edo Donostia etortzeko modua dauka, eta esan dugu, ez, guia nahikoa ibilita gaude, bakoitzak kotxe bat eduki dugu, eta orain beste klasek ematea esan ez, hori oso gaizki gu bide txarretik gindoazen da. Hor, etika klaseak ematea zaila izangoa, moralidadeak arrisku asko dauzka, eta, ez dut esaten egin behar eztanik, olako hausnarketa egin behar eztianik, baina, beti ere, bakoitzak, entzule bakoitzak eukiko du, kanpotik nola dron batekin begira bere burua eukiko balu ezela, esan ez, nik zer egiten dez, nola bizi naiz, eta gero deno daukago abildadea, pixka bat, pixka bat, listoia jartzeko gu gauden hortan. Osea, zein da aberatsa, inork ez du esan. Zein da aburreza, inork ez du esan. Bea dagoen lekutik gorakoak dira. Bea dagoen lekua ez, baina bea da aberatsa beste baten ondo. Pixkat badaugo, gu euskaldunok askotan joera hori ez, esateko, iruditzen zaigu
inkoherentzia, despilfarroa, ez da, pixkat gu baino gorako. Eta igual norbea dago kontzertu batean €1 sarreran zain, hori ere bai, edo 10 orduko hilara egin du futbol derbirako sarrera zeko. Baina pixkat hori sartzen dugu baleko. Pixkat gorago ez, baina hor gaudelako. Egongo bagina beste oratxo batean, haneukiko. Bueno, hori pixkat hausnarketa bezala. Eta gero esan dezu, bueno, aipatu dituzu Angelen Piraua behar galdetu, bueno, beti ere Euskal Herriari buruz hitz egiten dugunean, ez, urrutia jun gabe, zenbat gauza dauzkagun hemen, lehengoan esatea genuen ordu beteko bidean, zenbat gauza ezberdin daitezke, gugu ez gaude Euskal Herriko erdigune geografikoan, guk urrutieneko tutera osubero aukiko dugu, ordutardi 2 orduko bidea, urrutieneko Bizkaiko Bailara, o Araba Balderejo, bueno, jo ezagun 2 orduko bidea, ez? Bende asko Pirineo eta Landeta eta jungo da, baina. Eta, daukagu oinez ibiltzeko lekua, bizikleta ibiltzeko tokia, Euskal Herrian ibiltzeko ohitura handia dago, mendi elkarteek leku guztietan egon dira, gaur egun gainbera daude, bizikleta, hemen aina kulote eta mailote ez da inon ikusten, oie bistakoa dira, kulote eta mailota irako daitezkelako, azpian di joan bizikleta zenba balio duen hori jendeak isildu egiten du, hainbat girotan norberak esan dezake, bani jarri jot ez dakiz eta esango du asko balio dula, eta beste giro baten esan, bueno, eosin inbiagen eskuko, ez du esango zenba balio. Bueno, gurean hori asko eman da, baina pixatu, aipatu ezu urarena, eta lehen aipatu ezu jate bat Donostira iritsi dela. Bai, atzo kruzero, World Traveler izeneko kruzero handi bat iritsi zen Kontxako badiara, eta irakurritu mota guztietako iritziak. Gehienak aurkakoak, jakin nahiko nuke, eta ez dakit datu hori egongo den, pentsatzen dut nolabait lortu egitekeela, zenbat euskaldun joan diren kruzero batera. Osa ez honetan esan nahi dut. Besteren batera, ez? Besteetan, ze irakurri ditudan iritzi gehienak izan dira nola horrelako tamainako itxasontzi bat Kontxako badian, ez? Hain ederra eta dotorea eta fina den Kontxako badian horrelako itxasontzi bat nola ez? Baina, bueno, ni Mallorcara joango naiz horrelako itxasontzi handi batera sartu eta Italiako kostaldea bisitatzera. Bai, hori izan duguna, lujua ere, beste nahi irituko zaigu, beste egiteutena gure etxean gehitxo, eta norbenanik, jakin nahiko nuke, gastronomian denek oso aserreta eta ni oitako bandaiz, hori elikatzea, goxeak entzea aztu zitzaigun, gero elikatzea eta nutrizioa zen importantea, oain da, bueno, kutixi jale, gastronomi, eta nik galdetuko nuke hemen, entzuletako zenbatek pagatu du €150 gutxienez, otordu bat. Segun zigirotan, aireatu ingo luke, bai, guken genin bat ez da izan, eta segun zigirotan, isili, bokaioa jaten, aldamenen behiratu zeintzu dauden, da hoi igual, asaldatuko zait. Baino asko, eta euskal iztunen artean, gehiago. Odun, urarena, bueno, atzo pentsatzen honintzen, Donostian honintzen, Urumea bazterretik nintzen. Bueno, Euskal Herriko bide gehienak barneko mendialdetan egiten dira, bide markatua, balizatua daude, homologatua daude. Eta gero kostaldean, oso herrialde gutxitan, ematen da, kostauki behar da, kostaldea, itxasertza, eta zenbat ibilbide dauden, flixeko abezelaxe, Gipuzkoa IGR 121 batek buelta ematen dio, baina zati bat, Hondarribitik, Satu Gerraneneko kostaldean dago, Bizkaian ere bai, Lapurdin ere bai. Gu normalean ikusten dugu Lehorretik itxasoa, baina Euskal Herrian badaude, aukerak ere itxasotik Lehorra ikusteko, adibidez, Zumaiako flixeko ibilbidea egin dezakezu Lehorretik, edo egin dezakezu itxasotik. Hori, eta ez itxasotik kruzeroko prezio bat pagatuta, ez? Zeur asko gauza didaktikoa, oso pedagogiko oso ondo esplikatua. Batzo, Urumea bazterretin iguala, topatu nuen, izena esango, Unai Elizazu, Arraunin edo zea daukana, enpresa daukana, Kanoaz Urumea ezagutzeko. Urumea da ibai bat, berez ez ditzateke, garai batean izan zen nabigarria, ondarra jeste zango itibera, produktu esatzen zian barroko aldea, Urola ibaian da beste ibai batzutan bezala,
Da guk suertez, suertez itxas gora eta itxas bera daukagu, ilargiaren baitan, 6 orduero, itxas gora batzutan, urtegare batzutan oso markatua dira, eta urumean sartu zaitezke, jodezagun edifizio ikusgarri badalako kursal, handikan sartu gaitezke, ia Hernania, txominenea baino gorago, ez? Edo hori baian, sartu gaitezke Orion eta barnekaldea aginagatik ia gorago eta bidasoan bergatik. Odon badago errekak ezagutzeko aukera bat eta, unai lizazuken hori buruz hitz egiten ongian, ibai bakutza dauka bere historia, eta osea, berez, esperientzi gertukoa, merkea, eta, gure herria ezagutzeko beste modu bat da, ez? Ibaiak ze garrantzi izan duten, ze izan dian industria garai basati hartan, pazian herri bakoitzeko kloakak hoi esezean, Tolosatik ari geha, eta Tolosa inguruan 25 paper fabrika zeuden, da hoien kaka eta zikinkeri guztik errekara zigoazten, eta gaur egun erreka garibia dauzkagu, eta mekanoa zibilikoan nintzen Gipuzkoako Euskal Herriko edo zen ibaitan, da buelta emango banu, benitzake gehiagia apuratuko, behintzat ez uran zikinkeriagatik apuratu behintzake, hotza baldin badago, edo ekipajea galduko banu. Baina gogoan den, nik hori ibaian arraunean ibiltzen ginenean, 18 urteekin, nola, 20 zentimetroko aparra egoten zen, eta gure arrauna izkutatu, eta izan guk ez genuen ikusten arrauna horretan sartzen. Ikusten genuen arrauna aparretan, apar zikinetan izkutatzen. Eta hola zan hemen, eta hola zan andoainen, eta hola. Esan dut, eza paper industria asko zelako, baina berdin eozen talerretako zikinkeriak, eta eozen etxeko desauetatik olioak, eta geroztikan, araztegiak izan ditu, daude ibai gehienetan, eta hori, esan dakoa, ibai bat alegin eta Tolosan, urkaliade berdintxoekin eolitek, eta hemendikan andoainare baina izpixka gure ondoko horiak. Hori imaginatu ezina zen, arrainak ikustea, atzatik antola. Non pixkat, apologia pixkat egingo dut, ibaiak uretatik ezagutzeak dakarren esperientzia. Gainera uste, bigarren kafekoak badugula kedada bat. Norbaitek izena bota zuen, Piragua kedada bat da, eta Piraguai, ez? Piraguai plana jarri genuen. Ez da gizaion kogetu zizaion, Piraguai. Ez da gipa, kontatu. Zuetako mati. Ez kontatu ingo dugu, nik jarri nion izena taldeari, Piraguai, eta ini hori zitzaion gustatu. Zitzaion gustatu. Izena zitzaion gustatu, baina plana bai. Eta badugu plana, Piraguan ibiltzekoa, egin dugu, beste bitan uste dut, eta oso bitxia da ikustea, ze sekulako arrakala dago, zuek bezalako, Josu bezalako kirolari, gidaiari profesional, eta besteon artean, eta besteon artean, badakigu, entzulek jakingo dute, Inigok kontatu du, eta sareetan, irudiak jarri ditu, ibili dela, pasaden urtean ibili zela kanpoan Piraguarekin, aurten saiatu dela, Danubion ibili zen, eta aurten saiatu da Toledo inguruan, baino dana ekaitzak harrapatu, eta antxe geratu behar izan zuen, eta bere plana, uste dut Portugalera iristea zela, baino segulako ekaitza etorri zen, eta Piragua lokatzetan geratu, eta bera Toledo ezagutu behar izan zuen, nahiko uste dut ez zuela arazorik eduki. Eta gustora ibilitzela, baino Inigo beraz esan dezakegu, oso Piragua zalea da. Profesionalen taldean sartuko dugu, eta oian gu ez. Baina saiatuko beha. Dokumentala egin zuen. Piragua di eskinitako Maialen iburuzko dokumentala, baina bea oso zalea izan da, odon naiz eta izena Piraguai espazitzaion gustatu. Uste egin genuela bat bidasoan, ez? Egin genuen bat, gatu ginean zean txingudi parean, da ego ginean mareak lagunduta edo marea aukera ematen zuen tokiraino igo ginean. Hori da, bai. Eta egia esan segulako plana da, entzulentzat guztiz gomendagarria, eta ipatzen dizuet, nire lehenengo aldia izango zen Piragua batean, uste dut, edo bigarrena, eta oso gustora ibili ginen, ze iruditzen zait kirol batzuk badirela divertigarriak lehenengo egunetik, ez? Adibidez, korrika egiten ez duzu disfrutatuko lehenengo egunean, behar duzu errodaje pixka bat
baino bai piraguan eta baita eskaladan adibidez, lehenengo egunetik disfrutatu dezakezu eskaladan, ez zara iritsiko ez dakitzen bat metrotara, edo bolderrean ez dakitzen bat zailtasuneko bidea ez duzu egingo, baina ondo pasako duzu lehenengo egunetik, eta uste dut piraguak ere baduela hori. Nigan gogoan dut, mai ere bertan zala eta zeparrak genitun, eta bai, urak badulako alde ludik hori ere, bai, ez neguan, noski hotza baldima dago, baina ez dela bai, eta gero, arriskulekuetan, ez du egingo Gipuzkoako kostaldean zerkaldi bat, olatuak arkaitzan kontra puskatzen dian tokian, baina ibai bat ertzak gertu dagoenean, eta lagunak ondoan daudenean, ikusten Euskal Herrian, ez dait, zerrenda bat inberko genuke, baina leku desentetan egongo da piraguak alokatzeko modu, ez nahi sartu atzo arrauninikokin egon nintzen, baina segurasko Santiago Tagan egon liteke, edo Urdai baien badago, bai laidan alokatzen dira eta igotzen da muruetatik barrena gora. Asko oso kontutan hartua da itsasgora, itsasgorakin joko zalako oso urrutira, eta urak lagunduko dizulako, eta gero, bueltan, itsasbera joango zalako. Oso esker honekoa da, ura dijoanean, zuk segitzea, zen ez ere egin gabe ere, eramango zaitu. Eta lehen esan dezuna, korrika, edo zu pausua, bat abestearen aurretik botatzen, ez zean mugituko. Uste oso polita dela, ur mailatik, ur laminan gainetik, ikustea nolakoa dian ibai bazterrak, eta nola nun dauden etxeak, nola industrializatu dagoen, garai batean ze funtzio betetzezun. Uste hori polita, gaur ez gainon ibiliko, ibili, uretan. Uretan. Batzuetan, pixka bat aldea, ez? Aldatu eta polita delako ikustea, uretatik nolakoa da malekoia, edo zu paseatzen ari balin bazara itsaso ondotik arrantzalen bizkarrak ikusten dituzu, baina barkutxo batean edo piraguan balin bazaude, arrantzalen aurpegiak ikustitzakezu, eta egia da, gure herria ezagutzeko beste modu bat dela. Eta izan daiteke beste modu bat, helikopteroan, baina askoz eskuragarriagoa, uretatik. Uretako. Badago beste proiektu bat, Pasaian Mater edo egurrezko azken itxasontzia egin zutena, pixkat ingurumen eziketara eta dedikatzen dira, udaran ontzia muitzen dute eta egite dituzte ibilbideak ere bai, badaude irterak itxasoan zetazioak eta ikusteko, lehen esan duguna, gure Euskal Herri txiki honetan, ez noski helikopteroan prezioan eta pixkat modu, jodezagun lan ordu batek 10 euro balio dula, modu merke batean badaude gauza desberdin asko egiteko, eta hori, begiro, kanpoan asko ibilita gero, honeat horret ezetean da, hemen daukaguna, munduan kaz gora dago, momentu hontan, ez dakit, telebista piztuta ez dago, zutirik, behiratu Ukrania eta bestea, behiratu Palestina, behiratu Marrokoseko lurrikara, Afganistaneko batzutan ondamendi naturala dira, besteetan gizakiok historikok izan dugun elkarrakatzeko joera, eta, joera, bakoitza bere esplikazio eukiko du, noski konflikto bakoitza, baino, eta herrialde lasai batean noain, lasai, xamar, gabiltzan ez, ez dakit, badegu zer ikusia eta zer eskaina eta zer konpartitua lagunekin normalen planak izaten dira, jungo gea, hemen Euskal Herrian oso tipiko, jungo gea izgorria, botoa ez dakino. Edo bizikleta 100 kilometro egiten dituen jende asko dago, asteguretan bat, eta beste adiak gaur aipatu ditugun, plan busti horiek, uretako planak. Badaude arazoak ere, adibidez, barneko urtegien balse pantanoetan, leku navegagarriak dira, ez? Batzuk, adibidez, Ibiur, Tolosatik atu daukaguna ez, baino beste batzuk, Uribarri Gamboa adibidez, oie bai, Jesa urtegiare bai, baino araututa dago, piraguekin, adibidez piragua edo txalupa, berdin da izezko pirautxo batekin edo, araututa dago, zebra, mejilloi adala eta ezin dituzu leku baten erabilitako ontziak beste leku batean sartu. Horretarako badaude
estazio moduko batzuk ontziak desinfektatzeko. Eta berdin, arrantzale batzuk kainaberak eta ere desinfektatu dituzte. Eta hori uste, Confederación Hidrográfica del Ebro, lege batzu dauzka, Confederación Hidrográfica del Nortek beste batzuk, ezin dezu gure piragua bidasoako hartu, eta jun araba jungo geha, eta horrena aliozea jungo geha, eta horrena itoitza jungo geha. Itoitzen ez detuztena begagarria deni. Baina, badaude barruko ur lasaietan ibiltzeko aukerak, baina seur asko ondo biratu beharko litzateke zeintzu dian arauak susto batez eukitzeko. Uretan ibili gara eta hori izango da gaurko gomendioa, baina gure bidaiari profesionalaren baimenarekin nik beste gauza bat aipatu nahiko nuke, izan ere egutegian ikusi dugu gaurko egunez 2016an Lekeitioko Armintxeko aitzuloan goi paleolitoko duela 14.000 urteko grabatuak topatu zituztela. Eta antxe daude Lekeition gutxinez 18 zaldi, 5 kaprino, 2 bisonte, 2 leoi, hainbat animalia. Eta hori ere, bada nik uste dut, aztu egiten zaigun, edo egiten ez dugun, turismo mota bat, edo plan mota bat, izan daitekela, inguruan ditugun kobazuloak ezagutzea, posible direnak. Bai, asko daude, hori Bai. ekipamentu kulturaladetik gaude top. Nik esango Gipuzkoan daude 55-60 ekipamentu kultural goi mailakoak. Izan liteke Arditurriko minazuloak, Oiasoko museoa, akuariuna da bisitatuena, Albaola, Barandiarren etxea, Zumalaka egatu behiti, 60. Eta galdetuko bagenu orain, ez dakit zenbat jendek ezagutuko lituzken 10 baino gehiago. Ezagutu, gauza bada aipatu, eta beste da bisitatutet. Igual 10 baino gehiago oso jende gutxik, ekipamentu kulturalak, batzuk doakoak, asteatetan doakoak, eta bestatzuk sagera oso simbolikoa dutenak. Eta, kobazuloen artean, badago Mendukilo, Naparron aldatzen, Arrikutzoñatin, Pozalagua, Enkartarrietan, Isturitz, Ekainberri, aiga lurrazpiko gauzetaz, Arditurri, aipatu ditugu ja 6 o 7. 6. Ez ditut gehiago batzen nahi. Baina, hoi dia lurrazpin sartzeko, ez aipatu egun ura eta ez da ere biziketa eta oinezko. Eta horiek, lehen gogoratuko dugu, ordu tardiko, radio baten barruan, garraio publikoa ez badago batzutan komplikatua, kotxe konpartituan joteko modu. Galdetu inbarko dugu, inkesta bat inbarko dugu. Zenbatek ezagutzen ditu. Inbarko dugu, Agien, zozketa bat egin dezakegu, horrekin. Zuzketa asko egiten ditugu bigarren kafean, gustatzen zaigu gure entzulei tarteka oparitxoak egitea, eskertzeko entzuten gaituztela eta agian egin dezakegu lehiak eta moduko bat, oraintxe Josuk aipatu duenarekin. Hor bazion txiste bat, esatezena nueva yoga, bai. Bai. Eta beste galdetzio launa, baina askotan, ez dakit, behin inoiz ez. Berdin, ez? Eta hori dala bora gutxi, irakurri dut egunean bakoitza 6 gezur txiki esaten ditugula. Orduan, gezur txiki edo ez egi oso. Eta odun, olako inkesta bat inezkero inoek ez du gaizki gelditu nahi. Egia da, Sexuari buruzko inkestetan bezala. Jendeak ez zur esaten du, esageratuten du. Berdin, kulturalkire ondo gaten ez, bai, ongi, etxen. Eta, odun imarko genuke, galdeketengo dugu eta gero konprobazio bat. Hori egoten dira ikerketan, ez? Hor margen de error eta horrelako gauzak eta kontuan hartu beharko dira. Eskerrik asko Josu Iztu eta beste behin gurera etortzeagatik eta plan hauek proposatzeagatik eta laixer ikusiko dugu elkar piragua batean. Piragua izena mantendengo dugu, naiz eta Inigori ez gustatu. Hori da, gora piraguai. Ia lurra ere ukitzen duen
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Igande goiza da eta jada berandu. Nahi duzu nazitze egin dezakegu. Ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Igande goiza dela esaten du nogen taldeak, baina oraindik ostirala da, eta igandera iritsi arte, ordu asko dauzkagu, eta plan asko ordu horiek zukutzeko. Eta orduan horregatik Oianak agenda prestatu digu. Proposamen batzuk ekarri ditut. Noski, Bai, denak ezin ditugu aipatu, hori da. Euskal Herria kultur herria da, eta antolatzen dira antzoki handietan zein elkarte eta gaztetxe txikienetan ere milaka itzordu, antzerki, kontzertu, irakurketa talde, denetarik, eta denak ezin ditugu aipatu. Hori bai, zuek nahiko bazenute guk aipatzea, zuek zuen erakunde edo egoitzetan antolatzen dituzuenak, gu idatzi txatean, edo bigarren kafea bildua gmail.com elbidera, edo gure WhatsApp zenbakira, edo nahi duzuen bezala, edo etorri hona eta kontatu. Hori da. Eta orduan, guk agenda prestatzen dugunen, Janak prestatzen du. Astero, aipatuko ditugu. Zenbat aldiz hasi naiz alperrik. Zer daukagu gaur adibidez? Gaur bertan adibidez, ostirala, hondamendia. Aspaldi ez du aipatu lan hau, eta berriz ere bueltan dira, Zaldibarko kasua kontatzen duen lan hau eskaintzeko, Getxoko musike barrin izango dira txaldeko 7 erdietan gaur. Eta Getxon ere ari dira kale antzerki edo kale ikuskizunak pixka bat bultzatzen, eta gaur Troia eskainiko du kamizkaze kolektiboak Getxoko San Nikolas plazan atxaldeko 6 erdietan. Eta gure zirkua, aurretik esan genuen Tafaian aritu zirela okerrezpanago, eta orain Aretxabaletara etorri dira, eta urriaren 28 arte bertan izango dira. Beraz, hortxe proposamen batzuk. Baina gaur agian, ostirala dela, oraindik lana eta hemendik ara joateko tarterik ez, eta agian biharkoak aipatu beharko ditugu, jendeak denbora gehiago izan dezan prestatzeko eta antolatzeko. Begira, gaina, hau honetara joateko ere denbora luzea dago gauko 9:00 izango delako emanaldia. Oiana, Sorginako te dira, eskainiko dute Arrosako trinketan, lehen Oiana gisa ezagutzen genuen lan hau, berriz ere Barbarri Basek, Joanak, eta bertan arituko dira, etxean, gainera. Eta familia sareka da, Astigarragako Herribera kulturgunean, arratsaldeko 8:00 Baibenek sortutako lan hau. Eta horrez gain, badago jaialdi bat jaialdia Bilbon ospatuko dena, Bilboko antzerki eta dantza jaialdia da, urriaren 12an hasi zen, atzo bertan, eta 22 arte luzatuko dena. Eta bertan, lan ezberdinak eskainiko dira, bai antzerki ikuskizunak, dantza ikuskizunak, eta horko baten bat aipatuko dugu. Adibidez, bihar larunbata estreinaldi bat izango da, Nire usaina galdu nuen eguna. Igera antzerki konpainiak sortu du, eta Bilboko La Fundizionen eskainiko dute gaueko 9:00. Bikote bat etxean egongo da, eta elkarrekin duten harremanaren inguruko, gatazkatxoak edo ikusiko ditugu hor elkarrekin. Aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da. Alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu du. Eta dantza ikuskizun batzuk ere badaude bihar larunbata. Suam, Iruñako Nafarroako Unibertsitateko Museoan atxaldeko 8:00 bertan dantza asko eskaintzen dute. Huerto bat jaialdiaren baitan Bilboko Arrobia eskenan atxaldeko 7:00 eta Love Me beste ikuskizun bat Bilboko La Fundizionen gaueko 9:00 jaialdi beraren barnean Argentinatik etorriko den solo bat.
Eta iganderako ere proposamentxo batzuk. The Mode Quartet taldeak Gurpil gainean izeneko ikuskizuna du, hau kale antzerki gisa egingo dute, Getxoko San Nikolas plazan eguerdiko ordu batean, ordu politxaola zerbait ikusteko, eta musika eta antzerkian hasten dituzte. Basotik itxasora 2.0, Lesakako Arriondo kulturetxean eskainiko dute atxaldeko 7:00 eta ordu erdiko dokumentala dute eta ondoren Josu Mujika koreografoak sortutako dantza ikuskizuna. Dantzazeko dantzariek egiten dutena. Kale antzerkia bultzatu zau ere Getxon, beste leku batean izango da, arratsaldeko eguerdiko ordu batean hau ere, badute bai kale ikuskizuna eta baita aretokoa ere, kasu honetan kalekoa. Jerma dantza ikuskizuna berriz ere, aurreko asteburuan aipatu genuen eta oraingoan Altsasun izango dira 7:00 eta La Pulga artista flamenkoak berriketan arima lana eskiniko du Amurrion atxaldeko 8:00. Eta horrez gain aipatu bezala bat jaialdia daukagu, ikuskizun ezberdinak eta horietako bat adibidez Breathing Together, bai atzo, gaur eta bihar eskeniko dena, eta egunean emanaldi bat baino gehiago eskeniko dituena, eta kolaborazio moduko bada Espainiako 3 leku ezberdinetako artistak elkartu dira, eta inklusioaren inguruko dantza ikuskizuna eskeniko dute, eta beraz interesgarria izan daiteke. Begira zenbat plan, aukeratzeko lanak edukiko ditugu orain, denetara ezin joan, baina hortxe dituzue, bestela berriro entzun nahi balin badituzue, badakizue streaming bidez ematen dugu saioa, bota atzera eta entzun denak apuntatu kuadernoan, mobilean, mugikorrean nahi duzuen lekuan, baina joan zaitezte zerbait ikustera, kultura elikatu egin behar dugu eta. Eta gu bagoaz, urrengo gonbidatuarekin, kafe hutsa hartzera, ez da, Oiana? Hori da. Oie, ni... Kafe hutsa edo ikusiko dugu, ze hartzen duen berak. Zorduritasuna, zuek gelditu hemen, guk prestatu egin behar dugulako gure performance musikala, ongietorri emateko gure urrengo gonbidatuari. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aitor Gisasola Inigez, Elgoibar, aktorea. Musika eta antzerkia txikitatik izan ditu gustuko, mozorrotzea ere bai, eta urtero herrian bertan, bere mozorroaren zain egoten omen da jendea. Zertaz mozorrotuko da aurtengoan Aitor? Musikarekin 12 urterekin hasi zen Elgoibarko itxaropen abesbatzan. Bertan eman zituen 7 urte, eta ondoren hainbat antzerki ikastaro jaso ditu Ester Esparza, Oskar Terol edota Cesar Sabaliarekin. Bi pasio hauek, antzerki musikala ikastean batu zituen, Bilbao zenan ere horretan trebatu izan baita. Horrez gain, Kabia teatroa, Blanco Roto konpainia edota Pablo Ibarluzearen eskolan ere aritu izan da formakuntza jasotzen. Bere ibilbidea batez ere antzerkira zuzendu du, eta bertan talde profesional naiz amaterretan aritzen da. Galtzerdi konpainiarekin aritu da hainbatetan. Taupada antzerki konpainiarekin ere urteak daramatza, etenaldia ere egin zuen arren. Isladak, komediak oroimenean, bihotz txatalak, logiko mitoak eta bar antzestu ditu konpainia honekin.
Azkenaldian, beste bi konpainiarekin ere ari da batez ere. Alopargo teatroa eta Kabia teatroa. Alopargo taldearekin Rebelión en la Granja lana burutu dute besteak beste, eta hainbat jaialditan ikusgai izan da. Sariak ere irabazi ditu lan honek, bai antzezlan honenarena edota baita aktore taldearena ere. Egun gainera, oinarrian antzerki fisikoa duen Kabia teatrorekin dabil batetik bastera. Labinia ikuskizuna estreinatu zuten maiatzean Bilboko Arriagan, eta asteburu honetan Bilboko Pabellon 6 egongo dira. Juan Alorrek zuzendu du lan hau, eta Eneida obra klasiko ezaguna hartu dute oraingoan oinarri. Hori bai, bertsio bat da, spin-off bat. Originalean, bigarren pertsonaia dena izango baita honetan protagonista. Bera izango da obrako lehen ahotsa. Horretarako, Ursulaka leginen lanean oinarritu dira. Emakume azkar eta patxadatsua da Labinia, eta bere izaeratik, intriga, misterio eta maitasunez beteriko obra sortu dute. Esan bezala gaur bertan izango dira Pabellon 6, gazteleraz, eta hementxe dugu gurekin Aitor, obra honi buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Aitor Gisasola Iñiguez. Egunon. Egunon. Lehenengo galdera, ala beharrez, beti izaten delako berbera, nik egingo dizut, gero galdera serioako janak egiten ditu eta lehenengo galdera da, ea kafezalea zaren ala ez. Kafezalea naiz, eukine bantarte bat ere bai kafea pixka talde batera lagana bala, gero infusioen munduan sartu nintzen, baina berriro bueltau naiz kafera, Eta kafesnera esango neukenik, kafesnera, bai. Zerrendan apuntatuko dugu, sekula egingo ez dugun ikerketaren emaitzen aurkezpenerako. Hori da, oso ondo Juri. Orain noiana galdera serioa. Aitor, aipatu dut, txikitan, musikan, abesbatzan oso gazte hasi zinen, ondoren antzerkia, txoritxo batek esan dit, hori mozorrotzea ere gustuko zenuela, eta kaso herrian, ikasten duela aurten ze jantzikote du Aitorrek. Beti gustatu izan zaizu asko hori guztia. Asko. Nik esango neuke gainera ikastolatik, eskolatik jazten dan gauza bat dela, ez? Bazaukagune, asignatura bezala antzerki aukeran, eta, beste gauza batzuen artean, bazaukagune marketeria, punto de cruz, irratixa, antzerkixa, eta nik egisa da beti aukeratzen abala antzerkixa, baina kurioso da, inoiz ez jatan tokatzen. Orduan jo txikitan heldu zen momentu bat esan abala, rebela oingo naiz, zuzenian ja alde ingot hemendik, marketeriatik eta antzerkiko klasietara salten got. Inori ez errezen gabe, Andere joari izan nion, berez marketerian egon beharko gintza, baina azkenik hau nahi dut. Eta esan zian, geratu zaitxe hemen. Garaiaretan Edurne Lasa zan irakasle, ikastolan, eta gero Edurne Lasakin ibili naiz, nagusitan ja, taupada antzerki taldean, ez? Baina oso kurioso izan zen, izan zen modu bat, antzerkizan hasteko pixkat, ja esaten, nik hau nahi duten, ez da. Oso argi izan duzu orduan beti, ez da? Ez dakit, nik uste dut afizioz beti guztau izan jatala beste rol batzuk, representatzia, antzestia, mozorroak ere asko gustatzen jataz, egisa da karnabalak asko gustatzen jataz, beti gustatu izan jataz, eta, horre beti dauka antzerkizak ere bai parte importante bat, karnabaletan, inoteritan. Bai, nik uste dut hortikan etorri jatala zen hori. Eta gero egisa da, abiz batzan, oso txikia hasi nintzen gainera, lehenengo agotza, sopranoekin batera, klaro. Unia zeranian sopranoekin batera, eta orduan pasau nitzuan, ahots korda guztiak horre, uste dut soprano egon nitzala, kontralto bezala ere bai. Gero tenorian gutxia guantu naban, eta baritono partian sartu nintzen, baina bai, abesti ere bai guztoko. Aipatu duzuzuk taupada, nik galtzerdi aipatu dut, beste hainbat alderekin Alopargorekin ere aritzen zara. Alopargorekin aipatu dut nik sariren bat jasoak zaretela, Rebelión en la Granjarekin Madrilen, eta hori antzerki amaterraren barnean sartuko litzateke, baina zer da amaterra? Zer da profesionala? Horren inguruan ere, egin daiteke bere eztabaida, baina zuk nola bizi duzu hori, ezberdin lantzen da, zer sentitzen duzu batean edo bestian edo?
bueno, horretarako nik uste dut beharko gendu zela iguala marmila kafe. Bai, uste bai. Luzia da, hau, zer da amaterra, zer da profesionala. Bueno, profesionalak beti dauka, azkenean soldata bat, bueno, diru bat jasotzen duzu bueltan, ez? Baina nik ez diota inbesterako diferentzia ikusten, ez? Segun eta batzuk esaten da, bueno, baina maila ezberdin bat da, bueno, ez da zertan, ikusi aldituzu oso espektakulo politxak, oso emanaldi ederrak, antzerki amaterreko gentianak, ez? Eta askotan gainera ilusio gehixokin nintzen dagoen jentia da, eta orduan hori, interesgarri zeba da, publikoantzat ere bai, ez da. Eta, bueno, bai, amater moduan egizia da oso zirkuito zabala dagoela, lehiaketetan eta holan, Espainia mailan oso zabala da, eta bueno, hemen ere inguruan badauzkagu beste lehiaketa batzuk, adibidez, Alegria Dulantzin azaroan itzen da urtero ere bai bat, bertara guaz, gainera aukeratu gaituzte urten. Mira, Rebelión en la Granjakin. Rebelionekin ere bai, pandemia gara izan, nila antzerkiko lagun batzuei entzuten eta pizkaia naskatuta. Ondo zen euskera zeingo bagen, euskera. Eta ia zen aban, betxu, COVID harrapau dut, eta morru honekin, testu euskaratuko dut, ja, eta jarri nintzen. Eta, bueno, hor daukagu reservan, ia ataratzen dugun. Eta, egizia da, oso ondo funtzionatzen ari den espektakulo bat dela, oso harina da, ordu beteko historia bat da, itxamundu guztiak ezagutzen dago, eta oso fizikoa da ere bai, eta oso animalien soinuetatik abiatuta, ez? Sorkuntza prozesuan ikizango naban, bueno, antzeslan honen gauzarik aberatzena izan dela, ez? Ze izan zen, bueno, venga, oiluak ingo ditugu datorren hastian, bakoitzak ekarri zuen oilua. Eta ikusi ingo ditugu, ez? Ze gorputz, ze ibiltzeko modu, ze begiratzeko modu. Zuk hortik sortzen duzu normalean pertsonaia? Gorputzetik, begiradatik? Jo, nik esango neuke danetik, segun eta zeinek ematen dizun adidez Itziar Lazkanokin antzerki musikalen genduanean, berak oso ahotzetik sortzen ditu pertsonaiak eta oso interesantia ere, bai ez? Nik uste dut naiz eta edo zein izan da abia puntua, bueno, gero dana sortu behar duzula, ez? Ahotza, ibiltzeko modua, gorputza, izaera, horren psikologia, batzuetan ere bai, segun eta nolako den pertsonaia, inguruan dauzkasunetatik hartzen dituzu, ez? Keinu batzuk, beti zabiz lapurtzen, ideiak lapurtzen alde batetik eta bestetik, ez? Batzuetan ere bai, igual pelikula baten ikusi aldozu pertsonaiaren bat, eta esan, jo, hortik ere, ze interesantia goitzen daban estrategia, ez? Aurreko asteko gonbidatuak Inigo Azpitarte aktoreak esaten zigun berak batzuetan kaletik doanean ikusten duela norbaitek zerbait duela eta atzetik juten zitzaiola hor pixka bat, bere arima hori edo kopiatzeko. Ez dakitzuk ere alakoak noizbait egin ote dituzun. Guztiz ados, bai, eta bueno, ikertzaile bat zera, momentu horretan pertsonaia sortzerako orduan, ez? Eta oso interesgarria da. Aipatu duzu, oraintxe Rebelión en la Granja, azaroan ere Alegri Dulantzin egongo zeatela, baina, bueno, gaur bertan, Labiniarekin, gaur bihar eta etzi egongo zarete Pabellon 6, Bilbon estrenatu zenuten, maiatzian Arriagantzokian, kokatu iguzu pixka bat. Nik zerbait aipatu du lan honi buruz, baino zure hitzetan, pixka bat. Ba, bueno, nik esango nuke Labinia dela eneidan bertzio libre bat, ipuin bat da, azken finean. Beti kontau izan diguten ipuina da, Eneas Gerrariaren ipuin hori, ez? Nola eskapatzen den, Troiako zaldia sartzen denean eta Greziakoak sartzen denean bertara, handigan eskapatzen dala, Kartagora joaten dala, gero handikan orakuluek esaten dioela Italia aldera joateko. Kasu honetan, protagonista izan beharrean Eneas, bera, Labinia da, ez? Eneasen hirugarren emaztea izango dan horrena. Eta, bueno, Virgilion poeman hiru bat lerro eukizituan pertsonaia honek, Labiniak, eta Ursula Kaleginek, idazle amerikar feminista zutxu honek, pertsonaia hau hartu zaban eta bere espazioa eman zion, ez? Inork ez daki, zer gertatu zen garaiaretan, gauza bat egitxe izango dan, ez mito bat izango dan, ez, baina, interesantia da nola, originala errespetatuz, nola hartzen daban Labinian pertsonaia horri, eta
hori eta horri zelan ematen dion espazio gehiago, ezta? Eta zu kasu honetan, nor gorpuzten duzun jakin daiteke? Ba, ni Eneas naiz. Aha. Ni Gerlania naiz, kasu honetan nik dauzkat 3 lerroak. Ez dira 3 lerro, Badauzkat, bueno, beste pertsonaia batzuk ere lantzen ditut, baina bai, kasu honetan Gerlaria naiz, eta bueno, oso, nik esango neuke oso esentziara dixen obra dela, musika oso politxa dauka Itziar Madariagak landutakoa, atmosferak sortzeko, iluminazioa ederra da, espazio berriak sortzeko, eta estenan berez 6 aulki dauzkagu eta 6 aktoresa. Orduan ez dago beste zer, ezta? Eta, bueno, kurioso da, ere bai, bueno, oso aintzinako ipuina da, hau lantzeko ere bai, bueno, Juan Alor zuzendarizak Betina Gileman deitzu zaban, Betina Donostian uste dut biziala, eta oso kantu, bueno, zarrak landu izan ditu beti, korraletan abez batzetan ere bil izan da, eta berak ekarri dizkigu, dozen erdi kantu, danetik hizkuntza oso arraroetan, batzuetan ikasteko ez duzu, hau buruz, bestela zelan ikasiko dugu. Eta kantu horiek ere bai zuzenean abesten ditugu, orduan ederra da, bai. Orduan txikitako abes batzako eskola horiek guztiak hemen ere, bueno, izango du bere lekua. Ba bai, eta aspaldi lagatan haukan, bueno, gauza bat da, orduan niri ilusio asko itxezian berriro horretara bueltatzeak, eta, bueno, modu koral baten kantatzen dienez, bueno, erronka oso politxa izan da, bai. Eta sortze prozesua nola joan da pixkanaka? Testutik abiatu zineten, ondoren bakoitzak improvisaketetatik, nola izan zen? Bai. Ba, bueno, dramaturgia lanak lehenengo bertzioa Juan Alorrek idatzi zaban, bueno, behintzat historiotik kontatu nahi zituen zati horrek atarata, eta gero hortik abiatuta Javi Linerak horri beste buelta bat eman dio, eta antzerki idatzeko, nik uste dut bertzio horri beste goxotasun bat eman diola, ezta? Eta gero ja, hortik abiatuta lehenengo hasi ginen abestizekin. Lehenengo kontaktu izan zen abesti horiekin, ze kontatzen zaben abesti horiek, nola kantatzen zian, bueno, horregon ginen lehenengo probak itzen, aurreko urteko, ez dakite, urrian izan zen, edo bai hortik. Eta horrekin hasi ginen, gero, bueno, irakurketak landu gendu zen testuakin, eta hortik abiatuta ja, bueno, estenak lantzen hasi ginen. Gero ere gisa da, jantziak eta jantzkera daramaguna ere bai, ederra dela, betitxe zaituak landu daban, bueno, oso lan politxa da, eta horrek ere bai beti laguntzen dizu asko pertsonaian sartzen, ez da, zeia jaztez ere, eta ja ez dozu, bueno, eske praka hauekin ikin deket, hemen Eneas edo nahi dozuna. Hauekin, ez? Gero ere bai tokao moduko batzuk, lan badauzkagu ere bai buruan, adar batzuk izango bazian bezala, eta bueno, horrek, Angela horrek landu ditzu oso lan honak inditzu ere bai Angelek, eta bueno, horrek ere ematen dio beste punto bat, ezta? Baina, bueno, bai, nahiko antzerki biluzia da, osea, nahiko, bueno, ipuin bat kontatu nahi dugu, hau kontatu nahi dugu, zer gertatzen da hemen, eta hori azaleratzen dugu, bai. Gaur bihar eta etzi. Gaur, manaldiaren aurretik zu baduzuela sekraturen bat edo ze beti egiten duzuna? Bai, ritualak eta holan, ez? Bai, edo zerbait ez jan, eta horrelakoak. Izaten dira hoiena. Ez, baina, justo egun hauetan horri buruz berbetan egon gara, ze batzuk dira oso konzentratzeko saliak, ez? Nire gaidazu bakarrik, nire kasu ipini, musika hasi sartzen hor bertan. Niri batzuetan eldere bezpasatzen jata, osea, bueno, historia honetan ere, bueno, oso batzuetan iluna da, basoak, ez dakiz, nik bihar esaten dut, urten hortik, haize fresko hartu, pintxo bat jan, eta gero ja bertara sartu, ez da? Ze bestela batzuetan, gehiago izaten da. Eta konzentratu biharrean justo kontrako efektu eitzen dian eri, orduan esaten duan, bueno, zertarako. Berotu bai, beroketarik hautza ere bai berotu, igual pase tekniko bat normalean ditzen du, espazioakin, bueno, ja ezaguna itxeko, ez, zuretzat, baina bestelanik.
Osea, batzuetan esaten dugu, ez? 8etan eman alditza, 4etan geratuko gara, eta nik izan, 4etan? Zertako. Lauretan urduri jartzeko eta de repente nervioso egoteko eta gero esateko, bueno, haseitzen donik hemen. Baina, bueno, horrek ja, zuzendari menpeko erabakizak dira eta aktore moduan zuk hartu inbiozuz eta horrek jarraitu. Bai. Ba, eskerrik asko Aitor Gisasola, eguerdiko 12ak gainean ditugu eta agur esan behar dugu, azken ordukoari atea zabaldu behar diogulako. Eskerrik asko kafe hutsa gurekin hartzagatik eta hartuko dugu bigarren bat. Eskerrik asko zueri, aukeragatik. Kakapila. Eta ondo pasaste buruan entzule maite, gu, bagoaz. Keep calm and bigarren kafea.